Ipar Euskal Herriko mugimendu feministak deituta manifestazio jendetsua egin zuten bart Donibane Loizunen hilketa matxista salatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan literatura protagonista 5. liburua argitaratu du Bea Salaberrik. Mesfida zaitez izenburua duen azken obran Euskal gatazka du aipagai, baina aldi hontan engaiatu eta itzalean gelditu ziren emazteak ardatz hartuta. Asteragoaz. Ipar Euskal Herriko mugimendu feministak deituta, manifestazio jendetsua egin zuten bart Donibane Loizunen hilketa matxista salatzeko. Manifestarien artean, herritarren ondoan, Donibane Loizune eta Urruñako hautetsiak egon dira, Ziburuko auzapeza ere bai. Manifestarien ustez, Euskal Herrian aurten izan den lehen feminizidioa ekidin zitekeen. Eta hemen, erantzukizun larriak daudela uste dugu. Erantzunkizunak hilketa matxista hau ekidin zitekelako. Argi eta garbi ekidin zitekeen eta ez da ekidin. Babes eta baliabide gehiago eskatu dizkiete Ipar Euskal Herriko erakunde publikoei eta Frantziako justiziaren arduragabekeria salatu eta erantzukizunak eskatu dituzte. Euskal gatazka ardatz hartuta kontakizun berri bat bildu du Bea Salaberrik bere azken liburuan. Baina aldi honetan mesfida zaitez izenburua duen obraren bidez, laguntza sareetan ibili diren emazteak argitara ekarri nahi izan ditu. Gaiak interesatzen duena eta hasi nintzen hori buruz irakurtzen, eta oartu nintzen gauza hainitz kondatuak zirela molde biziki heroikoan hasteko, eta gizonen ikuspegietatik, eta kondaira guziak zirela biziki heroikoak, ekintzak gogorekin, olako biziki sofritu eta moturrekoekin. Eta paraleloan aipatzen ziren, berri batzuetan, banan gutitan emazte figura batzu parte hartu zutenak ere mugimendu hortan, eta emazte hoien kontaketa etzen sobera ageri. Anitzetan itzalean gelditu diren emazteak izan dira, baina bere eginkizuna ezinbestekoa izan da. Segur da, historia handia gertatu alizaiteko, historia tipi hainitz gertatu direla. Eta hoiek badutela beren importantzia, zeren bestela beste gisa batez izan entzen dena. Eta historia tipi hoietan, piskabat historia domestikoak gelditzen direnak, nire kondairan ere biziki kontaketa intimoak dira, eta hor agertzen dira gehiago dudak, beldurrak, frustrazioak, esperantza ere, elkartasuna, baina beste gauza batzu ez direnak behar bada hainbeste maila politiko eta ideologikoan kokatzen. Liburuaren izenburuari dagokionez, Mesfida zaitez tituluak labur biltzen du liburuko giroa. Mesfidatzea etorkizunaz, mesfidatzea gertakariez, eta batzuetan zure inguruko jendeaz ere mesfidatzeko giro bat bada mesfidantzaren inguruan, eta pertsonaio nagusiari hainitzalditan erraiten diote kasu egitea, kontu zibiltzea, mesfidatzea. Hain zuzen pertsona nagusi horrek Laurendia du izena. Hauden Laurendia neska gazte bat da, liburuaren hastapenean, sortu da Garazi aldean, Barnek aldean, eta nunbait ez da sobera etorkizunik inguru horietan, eta biziak eramaiten du ezker eta eskuin, eta azkenean Baiona txipira, nuna bertzalea bilakatzen den, eta emeki sartzen den hainbat mugimendutan, eta momentu batean hasiko da etakiden aterpetzen. Idazleak nahiko lukelan honek ere historiaren transmisio funtzio bat izan dezan. Uste dut ere iparraldean badela jende bat behar bada bere bizia ere ikusiko duena hor. Eta nek piskat hori espero nuen, nek jaso dutana irakurri do entzun dutan hortatik piskat itzultzea, eta espero hori itzuriko zaiela onera, eta pentsatzen dut hor batzuek beren buruak ikusiko dituztela, eta liburuak ukanen duela memoria funtzio bat zerbaiten transmititzeko, memoriak iraungitzen baitira, eta 10 urte pasatu dira jadanik kasik desarmeaz geroztik. Eta behar bada gauza batzu hasi dira urrunak bilakatzen, eta biziki laster antziak bezala izanen dira. Espero dut pixkat pusle hortan, kontakizunen pusle hortan pieza txiki bat ezartzea, besterik ez. Mesfida zaitez Bea Salaberriren 4. liburua da. Txalaparta argitaletxearekin egindako obra liburu denetan eskuragarri dago. Izarrak taldearen kontzertu berezia izan da asteburu hontan, 20. urteurrena ospatzeko kantaldia hain zuzen.
Aldudeko hirukotea Baionako antzokian gonbidatu bereziekin. Pierre Paul Berzaitz, Watson eta Patrice Dumora eta Xiberotarrak besteak beste. Ikus-entzuleok kontzertu honekin amaituko dugu saioa. Bihar eta etzi, jaiegunak ditugu eta ostiralean itzuliko gara. Ongi segi!